Joi, aski? Ondo? Ikasturte berria? Bai? Proiektu berriak? Bai? Ikasketa berriak. Urtero izaten dunik helburu berriren bat, beste disiplinaren batean edo jardun. Hasi naiz kintsugia ikasten. Kintsugi eta miluzen ere aurreko ikasturtean aipatu genuen, zeramikazko objektuak eta puskatu eta birsortzean datzan arte hori. Zu. Bai. Ona, Ona zara? Bueno, oraindik ikasten ari naiz. Artea da ona. Baina da oso erlaxagarria, Bueno, ni momentuz ikasi dut puskatzen bakarrik, Ari naiz gustora, datozen lagure lehiakida. Gero pixkanak abajo, gara ikasten. Baina duten area, Amaiur eta Jack. Baina puskatzea bera... Bani oso urduri jartzen nahi gauzek apurtzen. Bai? Hobeto egin da dana txukunda garbi eta... Botako nuke katilua ni luzekoa da, eta ezin dut, baina... Botako? Bota. Bai? Bota, bai. Bai. Ure dako. Bota ingo dut, Ure gazez. Nola? Bai, kontuz. Benetan. Ia. Hau, telebista da, Iazki! Eta gero ikasi behar duana nola berreraiki hori. Da kintsugiaren bigarren atala. Benetan apurtu zu? Ja. Bueno, bainatan nerea, fuerte indartsu bat ondau. Bai. Zue, puskatu nahi duzu zerbait? Bai. Maia, platoa, za? Da, ere zura. Zakua, no legoke? Jo, zakua. Zakuari zulo txiki bat egin. Bai. Eta txaka. Bo, denbora garren nuke, Dena ustuzeko, baina ondori gara. Are, Richaro, nekarri erratz bat inintzioka dator gero. Lasai. Osa, pasatu behar. Eskaraka, lasai. Bueno. 20. saioa! Eratzi bila, bere gatzinek eta €50 pilatu bat. Ondo ebikote, Oso ondo. Bai. Zuek ari zarete zeramika baino marka gausten, ez da? Hoi esan dugut, Helen? Bai, 20 saio? Gutxi izango dira, Olimpoan. Aspaldiz dieten, Biluzeko Olimpoan. Baina, eta gero, 20 saio egin eta zakurik irabazi gabeak, ez dira asko. Hoi egitzen. Batzua dira. Segi Olimpoan, borrokan animo bikote sorteon. Eskerrik asko. Maita, Amaiur, ze moduz? Oso ondo. Bigarren eguna, zuentzat? Aurrekoen oso saion eginda. Eta lasai, eta... Bai, eroso onginan. Uste duna baino beto. Eta gaur ja finalerako sailkapen horren atzetik, seguru? Ea. Ondo, Mai, ze izan zan horrena? Aurreko saioko zer gustatu zitzaizun? Eroglifikoak. Bai, bitu. ondo ditu zinaten, Bai, enun espero baino ondo mantziana. Ondo? Ondo, gustatu zitzaizun. Eroglioia apuntatzen. Mai, txek. Vale, txek. Amaiur, zuri? Gustoko ez da, baina okerren da imintziak. Bai. Baina diot, gorputz eziketan ari zareteta. Baina ez interpretazioaren bidetik, ez da? Zuena da beste esparru bat. Bueno, esan dugu ikaskideak zaretela, ikasten Gasteizen. Maieta, ze moduzko giru eta klasien? Oso ondo. Bai. Ze proiektu izaten da horrelakoetan? Irakaskuntzara, soinketako irakasle? Nire kasua, gure kasuan bai. Bai? Irakastea. Ondo. Eta izan zarete soinketako irakasle enroiatuak, gogorrak? Bai, enroiatu. Bai, jatorrak, oso ondo. Brilet, oraindik ere? Bai, itea. Ematen da. Bai. Ez da dila galdu brileta, Asko ikasi dugu, Brileta diri. Prestatu gaitu bizitzarako. Erratzet? Zeuk pasako zu ganera. Noski, eta bat ere lotxari gabe gainera. Ondo. Pablo, erraz bat? Maia, Amaiur, ia sorti dauen gaur, plazer bat, guretzat. Eskerrik asko. Gabo, zuek konpartitze be bai. Sí, egin du segurago trizkatza, Aitziber eta Jack, ongi etorri. Iso. Zuek igual pixka beldurtuta, ez da? Iritsi gara gaur saio batera, Eta ze pasaten da, hemen? zibilizatuak goteziren eta. Ondo? Bai, ondo. Nondi gatoz? Sopelatik. Sopelatik. Zuek zarete lagunak partekatze ditugulako hainbat kontu. Bueno, hasiko gara pixkanaka, Aitziber, ze ikasten ari zara? Ingenieritza nautikoa. Epa, eta zuk izan nahi duzu? Kapitaina. Guau. Kapitain, Guau. Jack, Intentzioa hori da baina. asmoa ondo dago. Bai. Jack, zu berriz? Ngeintza industriala. Aha, eta izan nahi duzu? Piloto. Epa. Zintxamezela, kapitain, pilotu, alazaten zuen berak. Eta gainontzean, kirol kontutan eta egin duzu topo, ez da? Non? Bai, Surfean eta karatean. Surfean eta karatean. Surfean aritzen zarete oraindik ere? Bai. Karatea jakek utzi zuen antza? Bai, iaz utxine da. Eta non aritzen zarete edo zineten edo? Indarbide, dutxuan. Bai, Sopelan. Ze gerriko? Ni beltza. Guau. Ibarroia. Bueno, Bueno, urte horretan jakek orduan utzi du, ja ikasteko gehiago ez zuelako, ez da? Hori da, bai. Bueno, urrengo izaten omen da, urrengo izaten omen da txuria. Alegia, berriz ere,
txurira buelta egitea. No, izan daiteke, ez. Bueno, Ez, Bueno, a ver, ez, Benetan ari naiz, ez. ez, benetan ez. ez, benetan ez. Doa niveleka. Ba, nik entzun nion Jorge Dreslariari eta arek badaki zerbait, dena ikasi duzunean, omen da pixka bat desikasi eta berriz ere txuria eta berriz aztea. Bueno, dena dela. Aitzi bertzu ondo, marroiarekin, zeman falta zaigu, beltzera? Da, urte bat edo. Urte bat edo? Bai. La guztikada edo. Kontuz, Bai. Hasi naiz nik katikoa puskatzen, baina igual egin barko. Ja, kontuz. Pixka bat lasaitu, ezta? Zer asmorekin gatoz ona? Ba, irabaztera. Oso ondo. Ondo? Gerriko, ez duzu ikusi gerriko? Eta ondo pasatzera, bai. Dirua irabazizkero, Aitzi ber? Dirua irabazizkero? Ba, Hawaia joata edo. Ah? Bidaiatzea. Surfea zera, adibidez? Bai, hori. Surfean gerrikorik ez dago. Ez. Baina maila? Baina, bai. Ona. Maila ona. Ona. Baina asko dakizi, Aitzi berrek, landatara ez, Hawaira. Hawaii. Diruarekin Hawaira, Hawaira, bai. Ba, animo, ea nola heltzen garen. Zorte hon bikote? Eskerrik asko. Ongi etorri. Asko. Bueno, iritsiko gineteke, Ari danok, 1000 sakuan, 19.000 eta 800 euro. Oso ondo. Publikoan, San Fermin ikastolako laguna zure. Hola. Aitzi bergaiak, balandien hasiko gara, tortarako zeuek zer nahi duzuen jakin behar dugu, potokumeak triburen berbak edo ikusi zeuentzat. Tribuen berbak esan Oso dugu. ondo. Ondo, beinatetan ereari, ze proba? Potokumeak. bai. Potokumeak. Ados. Vale, Ikusi makusi, maita maiurri. Vale, ederto, bertxoarekin hasiko gara. Hori da. Ez da zera txarra, afinatu. Txirritatxoren bidaiak, da gaurko atalean, bordelen egon da. Ondo, leku derra. Ez ezagutzen? Oso polita omen da, ez da? Bordelen ez Noiz izan? Ez. Boso gortu dauta. Giro polita gainera, bai. Bai. Bueno, Erratza pasatzen mazun neuk. Gonbidatuko zaitzu. oso ondo. Bainat, nerea, bordeletik txirritatxok, ia ze kontatzen digun. Aste buru pasa, Bordelera. tren batean, Bidaiatzen. bitartean denbora, Probestuz? potokumeak, Osatzen. errima egokiak, Bilatu. eta poesiaz, Jantzen. ia gorka urbizu, Bezela. bagoi batean, Idazten. Ze konfidantza gutxi, eta ze ariketa ona. Aldi berean, ikusi? Un puntu, ikote! Hau, zer zaite, Beñat bertxolaria balitz aldiro horrela. Sartuko edo, ez? Sartu dira denak. Magita Maiur, begiak eta Erne? Komeni. komeni, Erne, Kikeren txanda da. Kike gaztea, Kike agurea, Kilker, Marrazkike, Kike bizarduna eta Kike payasoa. Debora Mai. Kike, Bat. Kike bizarduna. Bost. Kike payasoa. 8. Marrazkike, 6. Kike agurea. 7. Kika, 2. Kike gaztea. 3. Kilker, Bost. Kike, Bat. Kike bizarduna. 4. Kike payasoa. 8. Marrazkike, 3. Kike agurea. 4. Kika, 2. Kike gaztea. 3. Kilker, Bost. Kike, Bat. Kike bizarduna. 7. Kike payasoa. 8. Eta Marrazkike. 6. Haupa! Dena gona. Kike, dena gen, Oso puntu, ondo. haupa! Aitzi bertaiak, tribuaren berbak, zuentzat, eta liburu batetik. Atara ditugu taula osatzeko berbak, Beñat Sarasuaren Coca-Cola bat zurekin liburu ederretik taula egin dugu, Aitzi bersabosita, denpora. Aurpegia. Bizea. Aurpegia, Jak? Fermoa. Aurpegia. Bizaia. Irmoa, sendoa.
Egongarria. Aitziber. Irmoa. Egongarria. Jak, orain bai, aurpegia. Bisaia. Irmoa, sendoa. Biloa. Aurpegia, Aitziber. Bizaia. Irmoa, sendoa. Lepauztaia. Aurpegia, Jak. Bisaia. Irmoa, sendoa. Tentuz. Aurpegia. Bizaia. Irmoa, sendoa. Biloa. Aurpegia. Bisaia. Irmoa, sendoa. Fermua. Gozotasunez, geldiro. Emeki. Lasaitasuna, patxada. Lepaustaia. Aurpegia. Puntu bari geratu gara. Alegindu gara. Bai. Punturik ez, lastima. Esan zuen publikoak. Ez ondo. Zora garri, bai, mintzioen txanda orain, alegia, nire txanda. Bai, ia. Esan dute, Ni puskatu, bai. Jaso ere bai, Diot. Hau gordeko dut. Hori kintxugirako. Hau kintxugi egiteko. Bai, hau kintxugirako ona. Eta... Ia da. Hori ona kintxugirako de bai. Ikusi nahi dut imintzioak zein, Hori ona kintxugirako. Hore bai? Hori be bai. Oso ondo? Vale. Zuen bitartean hartu lekuan nahi baduzu, Ia, hartu. Oso ondo. Han kontuz. Bueno. Txankletak azin errapurtu barik. Ba, ez dira eritxik horra, gero garrituko dut gehiago. Orain garbitxu ondo. Hartu? Bai, hartuko dut. Bai? Txalo berriz. Noga zabintz aurkezten, Andra Euskaldunegaz? Oso ondo. Ba, listo. Garbi eukibidu da. Imintziotan ere fundamentoa ikusi nahi dut, Demora. Korrika. El correcaminos. Azkarra. Lasterketa. Trena. Bai. Trena galdu indezu, trena. Bai. Oso ondo, Dirua. Txamponak. Euroa. Euro hautsi. Txulapiko hautsi. Txulapikotik diruatea. Txerria. Bankua. Lapurra. Bueno. Apurtu. Zer da? Bestera batera. Hor. Urrea. Ondo, hori bai. Jan. Ireki, poltsa, patata, poltsa, ireki. Patata, borrokatu batengatik. Bi pertsona. Ze patata da? Patata frigitua. Bakarra, azkena. Oso ondo, azkena hori. Hartu lekue. Eta hortik borroka, eta? Ez da gure kasu, Ez. Patata konpartitzen duzen dira, azkena beti hor. Bai, ondo. Gero zeu hau gazte horri lekitzarra, ez ondarren esan zaio. Azken azeitunari edo. Zer? Lekitzarra. Guk ez. Bale. Kultura hori ba omen dago. Bale. Bueno, zeri gabe. Baina nerea, ibiltzen zari etxien, azken patati gaitxi. Hombre, dana Zen kroketa, dana. Dana, erdi dana, milimetroko Kalkulatuta, hola. Oso zorrotza gortan. Hombre. Ondo. Maile bombili biztute, azken patata batik borroka. Oso ondo, 60 puntu, oso ondo. Beste egizte, Maita Maiur, hartu lekua? Bai. Aitziber eta Jak. Gerriko hiek, Nabari daitezela. Bota proposamenak. Debora. Ikusi, Marrastu. Bueno. Irakurri. Etxea. Idatzi. kuadro bat, Ze egiten da Mai hor? garbitu. Hori bai. Zulatu. Gauza bata. Zebai zartu, Ba, zer da? Bigarna. jan, egin, Platono bat jan. Bueno. kozinatu, Ba, sukaldu. Salsa bota. Bai, ze saltxa. Ze saltxa. Ketchup. Bai? Bai, ketchupa. Eta mayonesa. Hirugarrena. Ketchup eta barbakoa. Egan aitea. Txoriak, Txoriak. animaliak, Ez dira zezenak. Bi animali, zezenak ez. Akerrak. Bai, eta zertan ari da. Akerrak, akerak topo egir, jotzen. Bai, ondo. Topeka edo, ondo. Hartu lekue. Voltak. Ai, Niko maldan gora. Ketchupa eta ziapea. kortxozko arbela. Da, ketxupa eta mostazi, Bai. Eta kortxozko txintxetak eta aritu da hor jartzen. Bai. Bueno. Bueno, eskerrak, akarrak bai. Hogeina puntu! Bai. Aitziber eta Jak, ari gata pixkanaka, komeni hirurak asmaraztea. Prest? Bai. Hartu lekua mesedez, peinadetan ere bestaldean. Hirugarren erronda. Animo,
Hortxe kontzeptuak. Denbora. Karretilla. Ez, ikusi, Begiratu ondo, Ez da, Ai, ama. Karretera. Karretea. Karretea, hori ba. Ura edatenean. Eta irakurtzen. Ai, ura eretezu liburura. Liburura. Esnia, kafia. Bai. Kafea, Ero liburura. izaizu liburu gaina, Bai. gaina, Bai. zerbaiten gaina. Vale, biok Puro pur bat bat erretzen. Erre, behar... Amak harrapatu du bere semea erretzen. Ba, segulako. Sekulakoa. Momentu, bueno, guez gara errezaleak, baina momentu gogorra ikusteko goxokien da baten kanpoan, Eta gure lagun bat erretzen. Eta batean amak. Baina, ze ari zara, Jon? Ez, lagun bati eusten ari naiz, autobusera joan da, eta eusten ari naiz. Bai, noski. Jo, ondo ikusi ditugu, iruro gaina puntu! Autobusera joan da, eta zigarroa zagitzen ari naiz. Gizten bat bazara. Eroglifikoak. Ata joka, eta eroglio gogoz bere artelanak erakusteko, zeuei. Bainat, nerea, erakustaldi egin, aldala. Lehenengo eroglifikoa denpora. Latza izan zen. Suprezioa. Zu ez. Inflazioa. Ez. Prezio garra Prezioa prezioa. bai, ez. Prezio, bero prezio. Ez. Presioa. Ez. Latza izan zen presioa, aurretik. Supresioa. Zer egiten Depresioa. presioa? Ez. Supresioa. Impresioa. Erre. Presioa, claro. Errepresioa. Presio hori erretzen, gabiltza. Errepresioa. Zeta, errepresioa. Bueno, Ei. ea bigarna. Ondo. Eroglioren errepresioa. Bai. Gogor, bai. Eroglioren asko zobie Bai. beste batzuk baino. Aukeran, Beste batzuk baino. Bigarrena denpora. Gaztetan ikasi nuen. Nor da? Kino, Kino, no? no? Bale. Izena? Kin. Nola, venga. Kik. Ez? Gaztetan Kimika. ikasi nuen Kim? Kinikan. Kim? Klinikan. Kinikan. Kim? Bai, kimika, bale. Kimika. Vale. Kimika. Ikara bielako. Ai, emazten kin. Kim Jong-un. Kim, Ei. Ika, ari da, kimika. Osondo. I, Ondo. zer dion? Misil bat bidaliko deinat, edo? 50 puntu dikote. Maiur. Zer? A ber. Bueno, Mai, esan duzu, proba guztokana hau duzula. Atzo bai. Gaur ere, bai. Gaur, a ber. Bueno, osatasunien berdina da. Bai, asmatu bai. edo ez. Kontzeptua, bera da. Eta ja eroglio badabil zuri buruzko datuak eskatzen. Kimika, Orduen, kimika, etxe dago, orduen kimika. ja zerdatzen den. Lehenengo eroglifikoa denpora. Zenbat balio du kotxe berriak? Hirukoitza? Ez. Hiruko... Ko badarantzun zati? Nor da? Mr. Bean. Bale. Irubin... Orduan zer beharko genuke? Ez, binez. Horrek Du zer adierazten du mister. eroglifikoetan. Beste hizkuntza bat. Triko... Beste hizkuntza bat? Bai. Mr. Bean agertzen zaigunan ingelesez hitz egiten digu, eta marrazki horrek gu adierazten du. Bat gu da, besti ez zu da, eta hiru badauzen da gu. Mr. Beanek ingelesez nola esango luke? Az. Asko. Atzo guztotik ezkidan. Gaur ja ez. Eroglio benetan poliglota da, benetan. Maia Maiur, bigarrena denpora. Kontzertua joko dute. Ia, ze ikusten da? Bihar Bale? berpan. Bihar ber? Bihar berpit... Bertan. Ez, bihar ber? Zein da hoi? Nor da? Peter Pan ez? Ez. Nola? Lantza dauka? Bihar bertan. Bihar ber? Nor da? Robin Hood? Robin Hood. Bihar, ikusten ditugu. Ber, Robin. Bihar, ber Robin. Ezin puntuak aberatxei laportu beste emateko, alabarik Bai. ez. Punturik ez, eroglifikotan. Oh. Eroglio. Aitzi berdiak? Zer moduz? Bueno, izer ditan ja, beste erak ikusita. Ia zauenak, nola da zen, lehenengoa denpora. Ireki ezazu maskotaren, Kaiola.
Bikain. Ondo. Oso ondo. Silabak esatitu eta kaiola. Kaioa, hobeto esan da, eta ele hori, haren aurrien kaiola. Oso ondo. Kaioak zer, Zer? Nahi zalea ni, Ba, kaioatek altzu itxotxoriz, Hala esaten duzu. Haula gutiez, txakurren tamainokuek. Lotxaga betuta erabat gainera ez da. Benetan, Eta... Ba, pintxoa jan da, maia Bueno, gerturatu. Oso lotxaga betuta. Eta zakarrak eta, Bai, za. dana. Bueno. Guk mai ganien hartu eta terrazatik eta eraman. Zuek karate pixka bat igual. Bai. Kaioa bat horrenean. Bai. Bai, bueno. Biodiversidadea, bainat Noski. zer, Oso politak dira. oso politak dira. Politak? Bueno. Bai. Plaktona jateko eta... Daretek jateute gure bokatak, dana. Bokarta hobeto jarek. Bai. Aitzi berriak, bigarren eroglifikoa, denpora. Gogoz atera zaio, Musika. iaz irakurtzen. Re... Goitik, Bario... Re... zeinu kimikoa, barioa. Bale. Barre... Bale. Barria... Barrea. Barre, nora. Barrea, Barrea. Nora? Barrea. Barioa, zeinu kimikoa. Ba, Bai. renota algara. Barre algara. Algara doa. Bueno, algararik ez, barre txiki bat bai. Lehenbiziko asmatuta 50 puntu bikote. Peinatuta nerea, zin dagit, gaur saioa bukatzerako, alegin dugu naiz kintsugi pixka bat egiten. Bale, ondo? Lehenbiziko urratxa egin dut ja. Ondo? Eta puskatzea. Pizkanaka. Bai, hori da gero... Baretzen zaitzune, Noski ba. Komodinak baretuko zaituzet, beraz. Ia lortzen dugun, lehenbiziko eskua. Ezularen aurkako erremedioa da. Ze koloretako banderarekin adierazten da hondartzak ingurumen kalitate ona duela. Urdina. Ondo. Kaiorik ez dagoenean, eta... Kaio bai, Bai, garbi dagoenien. Bokala. Bokala? A. Gero zergatik politzera, Kosta. Entzun? Ja. Kintsugiarekin nahiko da, eta... Bueno, zea markatako da. Let's twist again. Ni 50 esan dute. Hogei, 30, 40, 50, 50. Oso ondo. Bokala? Ikastaro bat dan hori... Bai, za twist Rock and rollerako eta twist eta... Bai, gero danak ingles eta... Da twista zer. Da twista zer. Ze biata, da Zalantza twista zer. zer. Aurrera. Nor bihurtu digu, erdiaroko gerlari, adimentxuk, upa. Guau. Maitena Salinas, Maria Molategi, Itziar Ituño edo Amaia Aberasturi. Maria Molategi? Amaia Aberasturi. Maitena Salinas. Maitena bada ja, herriaroko gerlari bat. Badu. Adimentsuk ikutu barik. Kasta hori. Bokala? Bokal bat? Aitzi berriak? Ezularen aurkako erremedioa da. Aukera daukazue? Ez ere. Aurrera, za? Bai. Baina eta nerea entzun. Nola du izena? Itoiz, talerren kantutzar honek. Klasta Pistol, segun motela, taxi horiak espaloian, denako nahi. Taxi horiak. Espaloian? Egun motela. egun motela. Bokala? Bokala? U. Eta? Nahiko lan, oraindik? Zarindik ez. Ba... Azken erronda, Beñat nerea. Zenbat laguneko kuadrilla agertzen zen Friends, telesailean. 3, 5, 6, 10... Hiru mutilta baina. Itxu? Irmutea. 6. 6. Hiru bikote, Ono pentsauta. Bueno, bost esan I. I. Eta askatzen. Ezularen aurkako erremedioa da. Ja. Jarri tipula bat oiaren ondoan. Gero usaia. Bai, ezer ez galtzeko ez, Ja. Komodina!
Komoina. Eskulean zebilen hain eta ezer ez galtzeko. Dana, jarri tipula bat, eta kalterik ez, eta batzutan asmatu edo bai. Maiur, eutxi, zeuen eskuari, bigarren eskuak dio. Baina orain egin behar aldut? Adimentxu, nor bihurtu digo, monja, adimentxuk. Mikel Elizegi, Claudio Landa, Jose Ituarte, Joseina Etxeberria. Joseina. Sorseina, kasu honetan. Joseina balizo daue. Hombre. Monja disfrazeteko, Uste honen, irratirako da hori. Bueno, asko. Moja disfrazetako. Ondo. Bueno, ikusi nahi dugu hori, Bokala? Aurrera, entzun. Zederra den bizirik egoten delegoa da zurekin egiten badut nire bidea. Zebi artista entzun berri ditugu saldu genizuna bestian Olatz Salvador eta Idoia Azurmendi, Idoia Azurmendi eta Olaia Inziarte, Izaro eta Olaia Inziarte, Olatz Salvador eta Izaro. Izaro eta Olaia. Oso ondo. Saldu genizun. Ondo, Bokala? Eta aurrera? Zenbat gradu Fahrenheit dira 0 gradu Celsius? 16, hogeita marri, 58, eta mar. Zenbat da beroa. Fahrenheitetan. 70. Errotea? 16. Errotea? 32. Ondo bikote Bokala? Eta askatu? Hortxaria. Ez da gurik? Geroa beti. Bai edo ez? Bai. Bota. Geroa beti izaten da alferraren leloa. Bai, Ondo. Ondo! Bigarren komodina, oso ondo. Erakustaldia bikote, oso fin. Aitziberjak, eutxi zuenari. Oso hirugarren eskua. Ez egon zain. Lortuko moina. Nork zuzendu zuen errementari filma? Lara Izagirrek, Paul Urquijok, Telmo Esnalek edo Aizpea Goenadak. Paul Urquijo. Oso ondo. Ze bokal? Adimentsuren bertsio bat ze kanturena. Gazte gara gazte, ta ez gaude konforme, puntu karbiako bat, bizina genduke, gezurraren kontra, injustizirik ez, gazte gara gazte, ez gaude konforme. Oso ondo, Aldarria ere. Eguneratua, gazte gera gazte, gezurraren kontra ez gaude konforme, mundu garbia. Ez gaude konforme. Oso ondo. Ez gaude konforme. Oso ondo. Lourdes beti gazte. Lourdes, inkonformista. Bokala? Horrela, ze hiritan dago kokatuta Walt Disney World Resort parkea. Atlantan, Orlandon, San Francisco edo Los Angelesen. Orlando. Oso ondo. Ze bokal? I. Ez egon zain. Aurrera, ezta? Bai. Entzun? Zer taldea? Coldplay. Bai. Beste bokal bat? Ez egon zain. Erronda bakarra falta. Zer egin nahi duzue? Aurrera? Bai. Ala beharrez. Azken erronda, Nola du izena argazkiko kirolariak? Nerea Izagirre, Maialen Txorraut, Intza Alkorta edo Nerea Ibarzabal. Bai? Nerea Izagirre. Bai. Nerea Izagirre. Maialen Txorraut. Ondo. Eta? Ez askatzen dut. Bai. Hirugarren komoina? Bai. Ez egon zain. Gutxien espero denean datoz gauzarik onena. Hori hau landa, Hirugarren komoina esaterako. Hori hau landa, Hirugarrena!
gailuak! Hortxe 3,2 eta 360 puntu Donostian, 260 Jarri Bilbo, Sopela, 270. Zein da zuzena? Erabakierra izango da proba hau, talde bat agurtu beharko dugu, eutxi, lekuari. Lehenengo ronda, bainat nerea, dolarra erabiltzen duten herrialdeak dira. Kanada, Hegoafrika, Ekuador, India, Fiji, Japonia, Hong Kong, Zelanda Berria, El Salvador, Bahamak, Jamaika. Jamaika igual, ez da lehenengoa. Non? Kanadan. Dolar Kanadarra. Kostaldea derra, Kanadak. No, oparoa. Maia Maiur? Ego Afrika. Randa dago, bertako moneta. Aitzi Berriak? Ecuador. Dolar estatu batu harra, erabiltzen dut, Bainat nerea? Hong Kong. Dolar Hong Kong darra. Bahamak. Ondo, El Salvador. ondo. Fiji. Dolar Fiji harra. Jamaika. Azken erantzun zuzena, ez daukazue komodinik. Ez dakit deskarte edo egin daitekeen. Zelanda Berria. Oso ondo, bikote. 150 puntu. Aitzi berretak jaten marka gailura. Bigarren erronda, Maia Maiur zeukazita, animaliak dira. Itxas anemona, txirla, itxas izarra, lanperna, noria, ostra, marmoka, kelpa, muskuilua, espirulina, itxas kurkuilua. Marmoka. No gabea, bai. Itxas anemona. Muskuilua. Ondo. Itxas izarra. Ostra. Txirla. Lanperna. Azken erantzun zuzena, Aitzi Berriak. Itxas kurkuila. Hau da, hau. Oso ondo, Beste 150 puntu. besteak algak ziren. Bai. Eta hirugarren erronda, Aitzi Berriak zeukazita, Irlandan jaiotako aktoreak dira. Ewan McGregor, Liam Neeson, Colin Farrell, Nicola Coughlan, Saoirse Ronan, Pierce Brosnan, Paul Mescal, Fiona Shaw, Naomi Watts, Cillian Murphy, Maureen O'Hara. Maureen O'Hara. Bai. Cillian Murphy. Korken jaioa. Ewan McGregor. Eskoziarra. Aitzi Berriak. Saoirse Ronan. Bai. New Yorken. Jaio zen, Irlanda bizien arren. Beñat nerea. Komodina. Eta jarretzen dugu. Bai, Total, ez bueno, dugu vale. zabaltzeko, ez da? Ba, komodina. Komodina. Bueno, zenak ez du seguro. Komodina. Ados. Zara beste bi. Fiona Shaw. Paul Mescal. Korken jaioa gure. Nikola. Eta Nicola Coughlan. Coughlan. Oso ondo, galdu egin. Ah, Ba, orduan Paul no. Mescal ez da. Ez dakit. Ba, venga, Naomi. Naomi Watts. Ahí va. Paul Mescal, beharren oima. Oh, baina Punturik, markagailuak! Irurogei Donostian! Iepa! 260 Bilbon! Zopelan gortuz 230. Maida Maiur. Amaiera aldera, Okertu zaizkigu kontuak. Bueno, hasieratik. No, ez, zue. Bigarren saioa, bi saio polit osatu ditugu. Bai, ondo, gusta. Zeramozko esperientzia. Ez ondo. Bai? Bai. Ez dakite zuen ikaskideren bat ere, bueltan etortzeko izango den. Zuek izendatuta diot. Gorputz heziketako lagunak eta Motivatuko ongietorria dugu, baitira. gehiago etortzen Noski. nahi baizu. Zuek bezala xe. Deialdia zabaldu, Hau Bai, bai. bate. Eskerrik Mila esker. asko, Maia Maiur! Orain programan gauz? Ari naiz, Kintsugi pizka bat hemen, Ondo, Venga, Gaur. txalo magatzagu. Hortxari gara, Ondo? Usi, Begira, gaur finalera sailkatuta.
Hor gero silikon apur bete do. Kintsugi katilua opari. Bale, Aurretik, hori bai, ongi etorri bigarren fasera, baina eta nerea. Zerrik asko. Aitzi bertaiak, zesanik ez? Azea maiera ikusi dugun. Bai. Ondo ez da? Bai. Olatu hartuta. Hoi da, bai. Nola bai? Sokatirara bidean orain. Zorteko zuek, puntu gehiagorekin sailkatuta. Veteranoak, hasiko baitiraren zuten. Goazen ba, hartu lekua, eta sokatirara. Denbora, nolatu izena, Karlisten ereserkiari izena ematen dion Donostiako muñoak. Urgul. Oriamendi, nola dute izena, Pirritzen seme alaba bikiek. Pupu eta Lore. Lore, oso ondo. Nork idatzi zuen Babilonia liburua, 1989an. Pasu. Paso. Juan Mari Irigoyenek. Ze izen ezen ezaguna Maria Salomea Sklodowska kimikaria. Paso. Marie Curie, nola du izena Kanadako provintzia, nagusiki frankofono. Quebec. Zenbat urte zituen Nadia Comaneci Olinpiar Jokoetan 10ekoa lortu zuenean? 16? 14. Ze izen du boxeo borrokak egiteko egitura karratuak? Ringa. Rina, bai. Gorputzeko zein atalekin dago lotua osteoporosia. Pasu. Ezurrekin, zodiakoko ze zeinu dauka azaroaren 17an jaio denak? Txakurra. Scorpius, zein zen Rasputinen lehen izena? Paso. Grigori, kantoaren arabera, zein da Sagardoen hotela? Paso. Kupela, zein lurraldetara joan behar dira boga-boga abestiko marinelak? Bain dietara. Bueno, marinela hemen hau gau. Bai. Aitzi berdiak, bueno, behintzet zailkatu. Dinot, hemen helburuak horrek izaten dieleno gunien, etorri, zailkatu, beste aukera bat izatea. Zer modu zeuek? Ondo. Bai. Ondo guztara egon zarie. Bai. Hurrengo miluzen zeuen zain gu, eh? Abigote. Finala, txo, finala. Zuen, hau erlaxatuta benetan. Ikusi, hau ja zuena da, txalaro bat! Miluzteko historiako lehenbiziko kintsugi katilua zuena izango da. Zondo, Ze ondo. polita. Ze sentitzen da, baina eta nerea? Aukeren nahiago zakua. Bai. Hau alere boligrafo bat zuntzat ondo, eh? Uretarako ez, zulo batzuk dakoz, bai, Hori garri modura... Landare bat entzat. Ondo. Edo zakuaren ondoan? Etxean dakau altare moduko bat. Ba hor, goian, Gauza arraroak hor jartzitugula. Gauza arraroak. Puskatu den un pomo bat. Ez. Ni mintzen ari zarreteta. Zakuan! Jokoan! Hemen 100.000! Eta 800 euro! Zuek ere urduriza betenean kintsugi pizka bat egin, eh? San Fermin ikastolako lagunak abazuek. Agieto dugu ikasturtza eta badaki gortxe sadetela eskerrik asko. Aplikazioaren bidez bat egingo dugu. Miluze. Miluze, erdakizu zer dan? Telebistarako, sortutako telebista saio bat. Gerortik, bueno, sortu zan maioko bat, esate baterako. DVD-erik oraindik ez, pelikularik ez momentuz. Argazki bizidunik ez momentuz. Katalunian egin zuten bokamoll, Bai, bai. Honitiraka. Bai. Beinatetan erea, telebistarekin egingo dugu. Jolas, galdetuko duguna da, sorteon, telebistarako sortu ziren edo ez zuzenean. Espresuki, telesail modura ekoiztu ziren. Hau da, ez datoz komiki, bideojoko, ipuin edo antzekoetatik. Gerortik eratorri igual bai, baina zuzenean telebistarako, telesail moduan ekoiztu ziren. Bainat, nerea, denpara. Avatar azken aire maizua. Pokemon. Eta nik uste bideojokoa zarrago dela. Burdina bai. Piki bikingoa. Ez dakit ipuinak existitzen da. Basta dut. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Buah, ez Ba, dakit, igual me pega liburuen, sí. Bai, umentzako ipuinak. Irukiak. Ba, uste baietz. Ez? Buah, ez dakit, Gatxeti inspektorea. Komikia zegoen, ez? Bai, baleike. Bere biziko espioiak. Telebistarako. Dorremiren magia. Telebista, Edo igual manga. Ah, igual manga, bai. Bueno, bero alatzeu bestela. Harriketarra. Ez dakit zer da. Harriketarrak nasuna mogollon. Picapiedra. Bega, bai. Potxokiak.
Ez da, Ez, ez dengo komikia. Egiaztatu egingo dugu. Ez hau seguro. Hiruak atera. Hiruak, bale. Bale, a ber. Hemendik, honea. Biki bikingoa izan diteke ezetz. Bale. Eta autobus magikoa hau da? izan diteke baietz. Eta dormiren magia izan diteke ezetz. Hiru horiek alatzitugu? Hiru horiek. Binaka, autobus binaka. magikoa, hiru. Ez? Venga, bale, ba. Lau akats. Pues pésima idea. Ez bat ondo dago. Ba, Bueno. zabenetzak guzen da. Claro. Bale, dormiren magia igual mangazten. Oso luzea da. Bale, orduan, itzultzen deu, biki bikingoa, itzultzen deu. Zein bestea, irukiak zean. Autobus magikoa. Eta guain, pues, Beste aldatu bi, behar ditugu venga, beste bi. ba, 33 segundu. Ba... Igual... Arriketarrak agian. Piedra ipuña Bale. zegoenea. Bale. Bai estatzen dugu bazpare? Eta... Bai estatzen dugu bazpare? Venga. Bale, Oi? arriketarrak buelta. Eta lehenero feio garen Eta autobus magikoa buelta. Bale. Vale. A ber. Gatxet igual. Bai izan leike. Bai ezu? Pues yo que se fijo. Bai. Dormiren magia. Biki bikingoa. Venga, ba. Eso. Eta... Ja. Urdina berez. Burdinao! Depora. Burdinao nola egon bai puña. Peñat eta Nerea, urrezko galdera. Zaharrenak dira bi denbora. Vale, a ver. o arriketarrak. Picapiedra, edo biki bikingoa, edo bi horiek, eta listo. Eta gatxet. Ostras, Ostia, oia, gatxete gatxet, bai. oia da, eta arrekitarrak. Bale, bai. Bale. Arrekitarrak. Arregitarrak. Zer, Peñat, Nerea? Ba, A ber, pixka kaotiko. bai. Saiatzen estrategia bat jarraitzen, baina gero momentuan. Kasualik ez. Zuen esentzia da, ez da. Bai, Kausa. Ez beharko dugu kintxugu pizka bat egiten, erlazatzeko. agian. Arreketarrak. Flintstones. The Flintstones. Apa! Arriketarrak telesaila lan originala da. Berariaz, telebistarako sortu da bai. Umetan asko urtaten zitzaidan niri, Arreketarrak. Gatxet inspektorea, be bai. Zona, Bai? Vale. Bai. Andy Heward, Jan Chalopin eta Bruno Bianchi Berriago. sortua. Avatar. Bai. Azken aire maisua. Egia da, Asiako kulturan inspiratua dagoela, baina ez dator manga batetik. Michael Dante Di Martino eta Brian Konietzko estatuatuarrek sortu zuten. Pokemon ez eskoan. Uste, Bideojokoa izan zen aurrena. Eta gero telesaila. Pam, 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 pam. Ez, potxokiak? Pierre Cullifordek, Peio, ez izenarekin ezagunagoa, berak sorturiko komikietan dago oinarritu. Bere biziko espioiak, bai esko eremuan? Izenak? Chloe, Sani San. eta Alex. Clover, Clover. ondo. Telesail modura ekoiztua, bai. Biki bikingo ez esko eremuan. Tan. Ondo, Runner Johnson, suediarraren aurrentzako liburuetan oinarritua dago. Autobus magikoa, bidaia batzuk egin ditu, baiezko ezesko eremutik. Bai? Autobus magikoa liburu saga batean dago oinarritua. Irukiak ere bai, Rusar Capdevila idazle katalanak idatzitako liburuetatik baitator, Burdinao eta Dorremeren magia, zuzenean, telebistarako ekoiztuak. 350 euro oso ondo, Beñat eta Nerea. Eta urrezko galderan 1000 euro irabazteko aukera. Galdete dugu, zeintzuk diren bi zaharrenak. Aukeren artean, Arriketarrak. Bai? 1960an estreinatua. Igual biki. Biki, bai. Ja. Zer? Biki Gatxet edo eta gatxet. biki. Bai. Gure ustez. Gatxet edo biki? Bai. Bitako bat. Edo potxokiak? Jo, baina potxokiak komikia dira, ez? Ai, ez Nik ez zer dian potxokiak egia. Bale, Pitufos. gatxet edo biki? Bietako bat, zuzena da. Beste behin. Beñat eta Nerea 1000 euro eskolatuko ditugu Gatxet inspektore urrezko galdera erantzun zuzena da. Gatxet inspektore
Zoriona bikote gertuari garota, 10.300 euro zuena dira. Oso ondo! Katiduarekin batera, zuentzat opari, Eti etxe pozik gauden